Urte berri on Amona izenburua du Telmo Osnal, zinema zuzendari eta gidoilari zarauztarraren azkeneko lanak. Otsailaren 21ean ekin zioten filmak eta lanari, eta egun hauetan Donostian ari dira hainbat eszena jasotzen. Historia herri txiki baten kokatzen da, eta familia herri txiki batekoa da. Gipuzkera zaigea pelikula egiten, naizta Nafarroan egin. Nafarroan egiten egia pelikula pixkate logistikagatik, ze Gipuzkoako herri txikiak ja ez dira txikiak, herri bihurtu dira. Eta orduan nik neukan asmoa zen herri txiki bat eta kontrastea egitea hiriarekin ez. Eta hortarako, peran aurkitu dugu batez ere etxea, baina bai herri txikia eta etxalarren egingo dugu, eta bai ematen ditera kontrastea handiagoa. Rodaje daukau apirilak 9 arte. Lehen esan bezala, Donostikoa ja nik uste azte honetan edo horrengo asterako pare bat egun nola geratuko dizkigu. Gero ja bera etxalar da erratzu eta inguru hortan ja sartuko geha, amorgunduko geha. Eta gero bat zaizkigu bi egun jugo gala Benidorrea. Rodaje egitea Maritxu eta Jose Marikin. Behaiek, ala dikoaz, horreta eta... 85 urteko Amona baten zaintzak bere familian sortzen dituen burua ustea jasotzen ditu filmak. Telmo Osnalek eta Zira Altunak idatzi dute gidoia. Aupa etxe beste komedia egin zuten Esnalek eta Altunak duela 6 urte. Ordea, urte berri on Amonak, drama uneak ere badituela ohartarazi du Esnalek. Komedia dauka komedia historiko hor bada, drama badauka baitare, eta ez dakit tragediare badu, eta humore beltzare badu. Ez dakit da nasketa pixkat, ez hau patxe bestetik pixkat alden duta, beste bide batzuk jorratzeko intentzioarekin ez. Telmo Osnal zuzendariaren bigarren luzemetraia da hau. Zuzendari laguntzailea izan da urtetan, eta hainbat laburmetrai zuzendu ditu. Film honek aurreko lanekin lotura baduela aitortu du. Antzekotasuna, pentsatzen bai taksikin da, bai amonarutzekin, baldin badauka da historia beti errepikat egiten dala. Ez hori konstante bat ezela, taksin laurmetraian errepikatzen zen historia, amonarutzen ere bai errepikatuko da, zer berriz bukaeran erosten du beste bat. Eta historia honetan ere dena errepikatzen jugo da, berriz ere. Badirudi aldatu dezakegula, zerbait pertsona betzela baina ez du bezala batzen. Ian bezala geha eta... Pentsatzen dugu. Aurpegi ezagunek osatzen dute filmeko familia. Euskal, aldamenean, Montserrat Karulla da Amona Mari egiten duen pertsona. Bere alaba izango zen Maritxu, Kontxu bezala. Maritxuren senarra, Jose Mari, Pedro Otaik egiten du, eta hemen eskuita duzen gazteak. Amona Mariren hiloba eta Maritxuren alaba Miren, izen bera, kasualidadez. Bere senarra Kintxo, eta Manez Bengoa Asier egiten dena. Esanik pixka kontraesanak daudela, ez da. Lehenko ameko familie zarrak beti urrengo generazio zeitu bertzitun, baina hori hausten hasita da. Orduan horrek dakarskilen kontraesanak eta sentimentu zartzen dira barruan, eta orduan borroka hori, ez da. Iruzoin da filmaren ekoizlea, eta Barton Films arduratuko da banaketaz. Uztailerako filma muntatuta eduki nahi du zuzendariak.